Bai, bai. Bale, hasiko gara orduan. 2024ko urtarrilaren 31an arratsaldeko 7etan ohiko osoko bilkura ospatzen dugu hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan 2023ko azaroaren 29ko bilkuretako akta onartzea badagokio. Aktaren inguruen, zer aipatzerik edo bozkatzera egingo dugu. Aktaren aldeko bozkak. Bigarren puntuan, 2023ko azaroko eta abenduko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen harire, zer galdetzeko edo. Bai, azaroko dekretuetan behitut ikusi dugu hainbat nagusien etxeko gastu desberdinak dira. Hor, suposatzen, egongo dira, gastu hainbat egongo dira, baina apur bat behitute guztoko egun jakitie iaz zenbateko kostu dukin daren osotara. Inoz, guztote lurralde me komentan ebala, ia posible dan lanak eta gero barruko tresnerizak eta batute ia zenbat urten duen. Bale, maetako kalkalua. Gero, abendukoetan, horbe, deigarri jaiteaku hainbat diru laguntza atzera bota izena. Bai, elkarteren bati eta partikularren bati. Bueno, partikularrak gero, euren izenien etzamenak, eskatu debenak. Horren zergaitiz aztertu da? Bai, hori batzordien gainera uste dute komentau zala, eta gainera elkartekideren batek ja eskaera behin deu, pixkate horra saltzen da, ez da, batzuk aurkeztu da biela, 2023ko ekimen bat, berez zuritzekoa, bideratzekoa zana 2024an diru laguntza aldetik, orduan batera ezintasun badago. Orduan eskaera da, alik 2024 begire, alik eta azkarren publikatzea oinarri deialdia. Hori da, galarazi digutena, orduan ideia hori litzateke, horiek egiteko. Hori izan gure zelantzia, apur bat hor formetan eroso errakatzen bat eguela, ez izan normala, bestela... Ez, formetan deialdiak horrela... Hori, epetan ero danadako ez, segura. Eta, euren programazioaren arabera ez dator ondo, edo eurei ez jake ondo etorten, horrela izatea orduan eskatzen dute aurreratzea deialdia. Hori da planteatzen dena, berotzailean publikatzeko moduan gagozan, eta urtengoan 2024an hori ja zuzenduta gelituko litzateke. Gero, datu konkretu dara junda, 10garrenien ikustu dugu, Sahararako diru laguntza badala, eta jartzen dugu diru laguntza provisionala. Provisionala. Esengo da ziurrenik lehenengo eguneko 80 ematen dalako, eta gero zuriketarekin urrengo eguneko... Da bestitan ez da holan? Horrela da. Bezke bestitan ez da jartzen. Ez da jartzen provisionala moduen. Horretik, orduen, petzago gaber zozer... Dekretuaren formulazio bat izango da. Ukasiera baten ematen dugunean, ematen dugu behin-behinekoz, ematen da diru laguntza bat, aurreratzen da 80, eta gero zuriketa egiten dutenean, behin betikoa bihurtzen da, segun eta konfirmatzen bada hasieran emandakoa edo bestela dagokion ajusteakin, eta ematen da 20 edo dagokiona. Baina beti dira provisionalak. Igual batzuk jartzen dute dekretuak egiterakoan, beste batzuk ez, baina beti dira provisionalak. Eta gero, diru laguntzetan atzera bota diren artien elkarte batzu dauz, gero dauz Idoia Miren eta Ales. Idoia eta Miren badak eguzetan da bizan. Ales ezagutzen garelako eta ez dago inungo zeri berrizko birako zeragatik. Hori, ez imaz. Kirole... Ez da bila demorarik izan orkesteko... Kirola ez edetik. Kiroletatik da, ez da.
berrogeita 6 da Endesakin kontratatzen dela aldundiaren formularen bitartez gasaren hornidura. Hor gauza bi, batetik euskerazko atalien Jurreta aipatzen dela, Jurretako udala aipatzen da. Erderazkoen ez da udalik, udala aipatzen da, baina ez herriaren izena, euskerazkoen Jurreta aipatzen da. Eta gero, ez dakit, honen inguruen azterketarik egin dan udala udalantzako ona dan, ero ez, honan kontratetie. Hori arlo teknikotik egiten dan txosteraren arire. Eta bai badau konparatibaren bat edo... Berak egiten duen txostenaren arire hartzen dugu zerabakiak eskatuko diogu berak abertze lanketa egin daben horren arire. Eta argindarrarena pasatu zitzaizuen adibidez, eta txosten nahiko mardula prestatu guan teknikariak eta sakona. Eta aurten gorako egia da, hori da merkatuaren araberako bebai kontu bat, ez da, badakigu zelan dagoan energiaren kontu hori, baina argindarrean plakek sortaraziko duten autokontsumoagatik eta gero kontratu berria martzan jarri da lako, 1.000 euro gutxi gora bera aurreste aurreikusten da. 1.000 euro askotxo da hori argindarrean. Gazean kontrakoa daukagu tarteko, badirudi despasatu egin da gazaren presioa, eta 2008 begira, igoera potentea planteatzen du Felizek, badirudi merkatu horrela dagoelako hor kontua da, udal moduan jarraituko dugula pixkat energia berriztagarriak sustatze horretan. Eta begiratu beharko dugu beste formula bat, gaza saihestea, ez da erraza, baina badagoz beste teknologia batzuk, horri utzi beharko zaio, eta esan bezala, argindarrean, onura bat akarkigu 2008-ako, baina horrelez zera argiztapen oraindik hainbat lekutan jartzea falta da, eta horri utzi beharko zaio pixkate horbe gastua usteko, eta hori da, Feliz eskatuko diogu zera. Txosten baduen pentsa, bai, bale. Dekretuen inguruen gehiago ez. Hirugarren puntuan, 08-2023 kredito aurrekontu aldaketaren kontu ematea, honek pasatu gendu zen batzordetik. Lehen abenduan ustot izan zala, lehen hor zehazten da pixkat ze behar izan edo aurrekusi izan diren, eta pixkat lotuta zuk eskatutakoarekin ez da, Josu, adibidez, elikagai erosteko nagusien etzerako, 3.000 euro, etxeko tresnerirako 5.000 euro, hor kirol zerbitzuen gehikuntza gatik 7.000 euro, langileen eta ordezkapenetarako, gero 9.500 euro interesen partida horretarako, gero ondare kulturala eta hemen dantzarien txintxarriak eta espatak eta erosi ziran, eta hor gehikuntza bat egon zan, orduan hori hornitzeko 6.600 euro, altzarien nagusien zentrorako, 7.000 orotara, 58.000 euro bideratu izan dira. Ez badago zer pasatuko gara. Hemen, bigarren orrialdien, uste dut dela bigarren orrialdien, bai. Hor, Pina algo, no me sabes. Bai. Bigarren orrialdean hor agertzen da. Hor 3 puntutxo dauz, eta agertzen da 0 politika, 3 ekonomia, 3 politika, 2 ekonomia, 3 politika, 6 ekonomia. Ez dakigu horrek zez... Digitoak dire. Txaine, hori da, bigarren orrialdean. Bai, bigarren orrialdean. Bigarren orrialdea... Bai, horre dire digitoak
aurrekontuak lantzaldea dago gastua sailkatzeko arautegi bat. Eta arautegi horrek ezartzen du politika, gastu hau, ze politika arlotakoa dan, ze arlo ekonomikokoa dan, eta ze programakoa dan. Normalean 3 digito egoten dira politika, ekonomika eta programa. Sailkatze mota bat da, bale? Eta hori aplikatibo kontablean, zikalen, horrela dago. Orduan, guk gero konturatzen bazarie aurrekontuak aurkezteko dokumentoan, aurkeztu jatzuen dokumentoan, eskerretara 2 zutabe dagoz. Normalean oso erraza da aurrekontuak ulertaraztea edo ekonomiko programa hartute, zenbakiak hartute, eta hor digito batzu dagoz, bale? Nahi baduzue, zerrenda hori, sailkapen hori pasau aldatzue, jakiteko pixka zoramena izaten da, beti teknikoi galdetzen diegu. Lehenengoa. Da, klasifikazio funtzionalaren lehenengo zenbakia. Klasifikazio funtzionalak esaten du zein da gastuaren helburua. Osa, izan laike, kirola, udaletxea, eta besteak esaten du ze gastu mota dan. Edo arrunta, edo inbertsioa, eta segun eta 2 klasifikazioak zenbaki desberdinak dituzte. Izan dut pixka bat, zenbakia ikusterakoan, zer da? Gero dakazu urrenguan da hoia modifikazioa, eta da, programa da klasifikazio bat, funtzionala, bada horren lehenengo zenbakia, eta gero hori da, batuta. Bakoitzaren lehenengo zenbakia eta Nondik dator? Laugarrenean, 0-9-2023 kreditu aldaketaren kontu matea, hau komentatu gendun, urte bukaeran oizko baso aprobetxamentuagatik diru gehikuntza bat suertatu zen diru sarreretan, eta horrek bazaldu gendun moduan deuko eragina gero hobekuntza fondoko partida hortan. Orduan, hobekuntza fondora 94 dijoa, orduan gehikuntza bat egon danez aurrikusitako diru sarreretan, diru sarrera horietatik 94 pasatu behar da partida horretara, gehikuntza, ematen den portzentaian gehikuntza. Eta horretara 8.500 euro txertatzen dire, baso aprobetxamenduagatik jasotakoa pixkat gehiago dalako, eta baita ere eolikoetako likidazioan ere 3.000 edo 4.000 euro gehiago direlako likidazio hortan. Orduan, horretara, 2 kontzeptu horien 94 horretan gehikuntza 8.500 euro. Hori da txertatzen dana partidan. Eta 5. 2024-0001-6 zenbaki duen alkatetza dekretua berrestea. Eta, hau da, komentatu duguna, ez da, argindarraren inguruko kontratua, Iberdrolak irabazi dau, eta zentraletik, Aldundiko kontratazio zentraletik bideratu izan da. Eta, hemen, esan gehinke zerarik aipagarriena eta Felizen txostenen hori ikusten dela, gutxipen bat dakarrela honek atzetik lotuta. Honek ez da, hau da, Aldundiak kontratua berritzen dagoela, ez da gure atxikimendua berritzen dagoela, edo hori da gure atxikimendua berritzen dago. Eta derrigorra da gu honetara atxikitzea, edo ez? Derrigorra ez.
Guk lehen esan dugu modu, guk ez dakit beste aukera batzuk aztertzi eta igual ekonomikoki izenlik onuragarri ez dugu zalantzen ipinten, baina badauz beste enpresa mota bat, hurbileko enpresak, hurbileko kooperatiba txikizek, eta guk geure irizpide izango zen enpresa txiki horren kontratazio bestia. Bai hurbileko zerbitzu emoten da belako, bai politika enpresarial desberdinek erabiltzen da bezalako, eta gu berez eskauz honako kontratu ondizen alde. Eta hemen be Iurreta agertzen da, uste lehenko leku berdinen Iurretako udala agertzen da. Ratifikatzea da, ez da, orduan buskatzera ingo dugu dekretua berresteko aldeko bozkak, abstentzioak, kontrako bozkak, eta zeigarren puntuan galdezkeak. Bat ez talako pakit laster eukingo zuela, baina ez da hiritargo batzordik eta guztoko jakun jakite bai guretzako eta bai herritarrak bideratzeko nor da noin kulturarluen teknikari referentia, zuzer eskatu bi bada zein jan kultura programazio kulturetze dinamika guzti hori kepa. Kulturetxeko areto bat aretu eskatu bi bada erodunanako, kepa. Gero, bat, ontxe pleno horretik erantzun duztazu, eskari batzuk enjokin duguz, galdera batzuk, eta ez igual gaur, baina bai hurrengo batzordietan eta hurrengo egunetan argitze guztoko jaku zen. Dieten inguruko hor zalantza batzuk eta haidien gelditu ziren eta argitze guztoko jakun. Eta gero, tasak eztabaidatu zirenien, proposatu gendun batez be hemen atarpetxin da bezen umien dako ez dakigu zelan, ze formulakin, kiroldegire eta kulturetxerako aktezue bermatzie, eta uste dugu momentuz ez dela bermatzen, eta gero eta larri jau eta etorten dien personan egoera desberdinek eta hori betetzia eskatzen dutzu. Hori komentatuko dugu dieten eta hori batzordien edo batzorde horretik, berba gure artien behiezu, eta gero zuke daipatu duzu formula bat bilatzea da azkenien zera, pixkate egoera zaurgarrien aldago zen pertsona horientzako zer formula bilatu aldan kulturetzeko zer eskaintza hori irisgarriagoa egiteko eurentzako. Zeozer definitibo eta parte ez dakit invitazio bidez zileken, ez dakit, invitazioak izen da bizen ipinilek ez dakit. Zegume horrek oin eskolara datoz, nundi datozen, kasu batzuk ezagutzen dugu, zelan datozen, ez dakit, inaldogun gitxieneko iruditza eta ez dakit. Tekniku ikaseta komentatuko dugu eta formula juridiko eta egokiena, gardenena, zein izan daiteke. Ez badago besterik, bukatutzaten matzen dugu bilkura. Hori aurreko legaldi txikiko objektibo batetik dator. Eta bai komentau zen, invitazioen eta igual esan egokien